Nire ikuspegiko, osea, larritasuna kontuan eukita eta kontu, larritasuna astu gabe, hau da, oraindik ere epai politikoak ematen ari dira gure herrian, nahiz eta egoera politikoa nabarmen aldatu den, hori kontuan hartuta ere, iruditzen zait baduela irakurketa positibo bat, lengua astean gertatu zenak, modu bikoitzean ikusita batetik. Niretzat oso interesgarria izan zen, gazte hori guztiak mugimendu zibil eta pasifiko baten alde egin izatea, hau da, erabaki edo sententzia, epai injusto baten aurrean hartutako erantzuna paketsua izatea, niretzat hori berritasun handiko notizia da, eta oso positiboa, ikusita ze sektoretik datorren. Hainbat urte eraman dugu batzuk hori eskatuz eta hori egin behar dela aldarrikatuz. Eta beraz, zentzu horretan, guztet, benetan positiboa, eta nik txalotu egin nuen bere garaian, eta txalotzekoa dela, nahiz eta impotentzia handia sentitu, eta nahiz eta erabat bidegabea dela pentsatu eta hala da sententzia hori, horren aurran erantzun mota hori eman izana. Eta beste ere uste eta azpimarratzekoa dela, ertzaintza berak ere hartu zezaken beste bide bat, karga polizialena, inbeste ezagutu izan duguna herri honetan, eta aldiz, desobedientzia ekintza horretan edo iserita zaudenak besterik gabe ateratzeko egin zuena izan zen banan-banan atera. Eta hori ere iruditzen zait positiboa dela eta balioan jarri behar den zerbait dela. Hortik aurrera iruditzen etzaidana da sartu behar geanik gure arteko erruak botatzeko zera joku batean, ez? Hemen galdera baldin bada ertzainak desobeditu zezaken, nabarmena da ezetz, eta nabarmena izaten ari den bezala kolore guztietako udaletxetan bandera espainola jartzen ari dela. Desobedientzia ezin da eskatu bestei eta norbeak egiten ez duenean. Beraz, ez dezagun denbora galdu joko horretan. Hemen arazoa da, epai politiko batzuk datozen lekutik, ez da gure arteko arazoa. Eta gure artean, nahi dezan, abertzale artean, egun horretan eman zen, gatazka ikusita, eman zen irten bidea, iruditzen zait positiboa izan zara. Ertzaintzaren jokamoldea eredugarri erituzteizu? Nik ez nuke esango eredugarria. Eredugarria izateko normalean polizia eta eredugarria ustez nahiko batera ezina dela. Benetan pentsatzen dute horrela dela, baina bai iruditzen zait urratsa handi bat egon dela, beste goera batzutatikan konparatuz eman danakin. Eta ustez hori uka ezina dela, ez da, besterik gabe.